ekimen honen ikur, eta seinale ona litzateke, egunen batean inposatu diguten ikurra bezala plaka hau ere atzera uztea eta bilak batera kentzeko eguna ere izatea, ez? Zena dela, esan bezala gaurko ekimenaren ikur, erakutsiko dizugu. Bandera Espainiarra zigor mehatxupean ezarritako simboloa da Amasa Villagonako erakunde nagusian. Villagona gehienon nahiaren aurka eta beren ordezkarien erabakimenaren kontra jarria dago. Herritarren borondatearekiko errespetu falta da, askatasunez erabakitzeko eskubidearen ukapena. Horra bada